kaixo, hirugarren mailakoa gara eta gaur zakearen antzerkia egingo dugu. Espero dugu zuen gustokoa da. Zakea gizuna beratza da baina, eta auka lagunik. Gaur dago zakeo, gazen emendik, irutzek tibetza da eta ez dutarek irutzek inbara. Bai, guazen, nire dira guztia lapurtu zidan. Zakeo jakitzean Jesus irian dagoela ura zautzera joan nahi du. Oso txikia naiz eta Jesus ikusi nahi dut igoko netara igoko naiz. Jesus paretik igarotzean Zakeoren gana urbilu eta esan dio. Zakeo, jeitziz baitzetu zuretzera joan nahi nuke gonbidatuko nauzu. Jesus nire lagunan izan nahi du zoriontsua naiz. Zakeo konturatu da, Jesus barkatu egin dira. Ez du sekula berriro iruzurrik egin nahi eta raportutako ondasunak itxur egin ditu.